Gaur mobilizatu gara prezioaren igoera salatzeko, exigitzeko gasolinaren prezioari muga jar dezaioten. Izan ere ikusten ari gara azkeniko hilabetetan nola ari den igotzen. Jarri zuten partxe moduko bat 20 sentimorena, baino ez duen ezetako bali izan. Gasolinaren prezioa jarraitzen du igotzen. 20 sentimoen deskontuari baino lehen zegoen prezioa baino askoz garestiago dago oraintxe bertan. Eta bueno, eta zer esanik ez, honen errunak nortzuren direla, bai politikariak direlako, batetik errudunak eta bestetik zergen bidez diru parrasta irabazten ari direnak, gero puertas giratorias deituriko hoiekin ere ikusiko da Podemos edo zoeko hoiek non bukatzen duten. Eta bueno, eta honek erabat eragiten diola bai langile klaseari, zeren azkenean mugikortasuna zalantzan dago, mugikortasuna behar bat da, lanera joateko, zure familia bizitatzeko, behar bat da, ez da privilegio bat, batzuk saltzen ari den bezala, beharrezkoa da, eta gasolinaren igoerarekin ez da bakarri gasolina bera garestitzen ari, baizik bai janaria, garraioa, garraio publikoa, eta denari garestitzen, eta hau gure poltsikotik hori ari gara ordaintzen zuzenean. Dei egiten dugu mobilizatzera, jendea atera dadila kalera, antolatu dadila, izan ere testu honetan protesta ez da nahikoa eta garrantzitsua da ere antolatzen hastea, eta argi izatea bai salatu behar direna da direla bai multinazionalak eta bai gobernua eta bere estruktura partidista guztia, beraiek ari direlako honetan diru ateratzen eta beraiek dira ere errudun zuzenak onena. Eta honek gainera ez duela mugarik eta beti langileon gerrikoa dela estutu behar dena, eta dena gure kontura ari dela ateratzen. Bizitzaren garestitzea gelditu. Gora iraultza sozial